Goak segituko du, beraz, martxo osoan, bigarren gaualdia dugu gaur, eta musikara joko dugu, elektro-inde musikara, hain zuzen ere, Lapurdiko Lumi taldearekin, bikotearekin, beraz, hemen ditugunak, eta hemen, gainera, errandidate, egin dute eien lehen kontzertua, duela 6-7 urte, eta undat itzultzen dira, iparaldean gaindi eta hegoaldean gaindi biliondotik, baita ere Japonian edo Kolombian, antzeuden duela aste pare bat edo, beraz hemen dugu talde bat ibiltaria munduan gaindi ibiltzen dena bere musikarekin. Eta hemen dugu iparaldea bertan untan, iparaldeko sorkuntzen ustak aurkezten ditugu, eta Lumi taldeak bere 3. diskoa bezperen dirdira ateratzekotan du, maiatzaren bukaeran izanen da, beraz parada okaden duzue diskoa atera aurretik, diskoaren kantuak entzutea, eta hori ez da gauza guti, ere, xantza bat badugu. Gomitatu dugu Lumi taldea ere bai, gaur egun berezia da, badakizue, emazteen eskubideen aldeko eguna ospatzen da, eta beraz, nahia hor dugu ere bai kari hortara gomitatu, baina ez da bere kontua bakarrik, egan nahi nuke kontu hori dela denena, eta denek borrokatu behar dugula, egun hori, ja ez gehiago ospatzeko agian aski laster. Errateko... Errateko beraz diskoaren aurkezpena gaur izanen dugula, eta espero dut goxoki murgilduko zireztela Lumi taldearen mundu musikalean, eta gozatuko duzuela hemen txe bertan aretu untan. Errateko berriro ere bukatzeko eskerrak nahi dituztela Koldo Mitxelenako kideei, eien konfiantzarentzat, eien lankidetzarentzat, eta aukera emaiten baitigute iparaldeko aktualitate kulturalaren orkesteko parada hori. Beraz, besterik gabe, ongi pasa ezazue, eta hitza eta soinua nahia eta manu zueri. Mil esker, gero arte.
Gabon, mila esker. Frankek ongi aurkeztu gaitu, ez da gauza handirik gehitzeko, baina ejan nahi ginuke ere, berak ejan bezala gure lehen kontzertua hemen egin genuen, garaian nahia zubeldian nintzen, eta manu deitu nuen justu kontzertu hortara soinu batzuk edo gehituko zituen, eta azkenean ongi pasatu genuen, eta geroztik azkenean segitu dugu elgarrekin jotzen, eta bide polit bat edo hasteko gure gustuko bide bat egiten ari gira, eta beraz, suertea ekarri zigun areto honek, eta beraz, plazer berezi batekin etorri gira gaur. Beteari hartu aidizkio hutsak ereiten den ura ez da inoiz hiltzen itxaso beltzean
Beren dira Zikinezko Gauntan zorizor Gauzaturik nago Non zare itxaso Uratan zerua Nasiak dira Sardina zara Egalkaira Beraz, sagi aurkezten ari garen kantuak, gure disko berriko kantuak izanen dira, beraz, bezperen dira diskoa osatuko dutenak. Eta diskoen kantuak idazketa egonaldi baten karietara idatzi nituen, Endaian, Abadian. Idazketa egonaldi hori Euskal Kultur Erakundeak, Elkano Fundazioak, Euskal Idazleen elkarteak eta Itsasbazterreko CPI elkarteak antolatua zen. Eta beraz, aukera edera izan nuenan Elkanoren ideiatik abiatuz poema batzuk idazteko. Astapeneko ideia zen Elkano, itsasoa, ideia baitzen ala, ohoratzea pertsonaia hori, baina ez gizona bera, baizik eta Euskal Herriarekin duen lotura edo Euskal Herriari ekarri diona, eta beraz hortik itsasoa, hasi nintzen Elkano, itsasoa, ura eta bar. Gero eta gehiago nere ganatzen eta urjuntzen ere. Eta hori zen, han egonaldian idatzi nuen lehen kantua. Eta hor bai Elkanoren azalean sartzen saiatu nintzela. Eta orduan kantu honek Elkano itsasoari so du izena. Ezkerrean itsasoa, eskuinean itsasoa, aintzinean ere ura, ura zaraindi doa, ongi lotu dut bihotza, uztartu itxuman doa, moluke kanoterago, nire
isurtzen da ura, izerdia zenean, eriotzaren itzala, goal nau bidea. Mila esker. Ondoko honek sirena saldua du izena, denek dakizuen bezala, ez diot neuri jakinaraziko gaur. Gure egian gure atxikitzea zaila da, eta beraz imaginatu nuen pertsonaia hori sirena saldua, Euskal Egia eta bertako etxeak, mendiak, egiak dirut juke saltzeko prest dena. Zoritxarrez, sirena hori forma handian da garai hontan, eta berazea kantu batekin usatzen dugun. Salduko nioke dena, salduko nioke dena, salduko nioke dena, salduko nioke dena, salduko nioke dena.
Egunez barnera, gauez kanpora. Laino segika ari da denbora. Sakela egia gordez betea. Egunez barnera, gauez kanpora, uzkurki doa Belen ondora. Egunez barnera, gauez kanpora. Laino segika ari da denbora. Sakela egia gordez betea. Egunez barnera, gauez kanpora, uzkurki doa Belen ondora. Egunez barnera, gauez kanpora. Segika ari da denbora. Sakela segika ez betea. Egunez barnera, gauez kanpora, uzkurki doa Belen Zarronek zerran nahi du, arro gorritan iten ditu ju. Zarronek zerran nahi du, arro gorrian iten ditu Egunez barnera, gauez kanpora, uzkurki doa Belen ondora. Berin puska zorrotz bat sartu zaito oinazpira. Aspaldi hautsi zen
basora. Aspaldi hautsitakoaren puska bat sartu zait. Eta ezain txikia. Erin puska zorrotz bat sartu zait oinazpira. Mila esker. Bukaera hurbiltzen ari da, ja. Lehen aipatu dut idazketa egonaldi hura, eta ez dut zehaztu, baina ejan behar dut ala ere EKAeko eta Elkano Fundazioko jendea etorri dela gaur, eta eskertu nahi dut. Alde batetik etorri delako egonaldi hortan sortutako fruitua entzutera, eta ez da lehen aldia. Eta bestalde EKAek ere antolatzen baitu hau Koldo Mitxelenarekin batera, beraz, mila esker bai EKAeri eta bai Koldo Mitxelenari parada emateagatik, ona etortzeko parada. Eta beraz, orain joko dugun kantu honek denborako kosmonautak du izena,
eta maiatzean aterako den diskoko aujerapen kantua da. Beraz, jadanik sareetan eta dago, entzuteko entzungai. Beraz, gustuko duzuen zuzenean ere, denborako kosmonautak. Mila esker. Azken bat biderako, oroimenak izena du kantu honek, mila esker behiz etortzeagatik, entzuteagatik eta beste bat arte.
Mila esker handi bat, gabon pasa eta beste bat arte. Aio.